Arreta handia piztu du Donostia 2016ren zuzendari berriaren lehen agerraldiak. Itziar Nogarasek izendapena dela eta sortu diren tirabirei argi erantzun die. Hautaketa prozesuaren gardentasuneza ukatu egin du, honako bi azalpen emanez. Batetik, lehiaketan zehar beste hainbat parte hartzailerekin batera zailtasun handiko probak gainditu behar izan zituela adierazi du. Hautaketa prozesu horretan murgilduta ibili naiz beste 17 edo 18 lagunekin batera eta esan behar dut, hor egon zen alde batetik kurrikulunaren azterketa eta bestetik elkarrizketa sakon pare bat eta egia esan behar baizuet inoiz bizi izan dueten nire ibilbide profesionalean bizi izan dueten elkarrizketari luze sakon eta gogorrena dela esan behar dizuet. Eta bestetik, lehiaketa gidatu zuen enpresaren aholkuak entzun ostean, zuzendaria adostasun osoz hautatu zela gogoratu du. Patronatuak hartu du erabakia eta erabaki hori lau instituzio desberdinen artean hartuta dago adostasun osoarekin eta uste hori oso garrantzitsua da azpimarratzea. Tirabira hauek guztiak bertan bera geratuko direlako itxaropena du Nogarasek eta hau honela lanean hasteko gogo handia erakutsi du. Kultura eta gestio arloan lanean luze aritu dela azaldu du eta hau proiektuari lagungarri egingo zaiola. Era berean, Europako kultur hiriburu izateko lan asko egin behar dela eta beraz ardura handia dela gaineratu du. Esan nahi nukena da, nire ustez eta nire aldetik behintzat erantzukizun ariketa handi bat egin behar dugula eta jendeak espero duenaren aurrean erantzun. Jendeak nahi duen hori behintzat, espero duen horren aurrean behintzat nik erantzukizuna sentitzen dut handia gainera. Amaitzeko Nogarasek datozen egunetan Donostia 2016ren egoitza, lantalde eta lan hildo berrien aurkezpena egingo duela iragarri du.